Bueno, egunon guztioi, oso deten guztioi, eta eskerrik asko gure jarduna Pakoren liburuen aurkezpen honi kasu egitearren. Ez da gizintuz zareten, oso deten, baina danok ongi etorri ere. Egunon, denoi nire partetik ere. Bueno, elkartu gea gaur Pakoren klasiko bat, klasiko bat orkesteko, egia esan bi klasiko, bigarrenaz geroxeago zerbait esango dugu, baina batez ere lehenengoa euskal kantagintza berriaz hitz egiteko, birargitalpen bat egiten dugulako, 85ean argitaratu zen liburu batena, nun gelditu zen liburu hura, erabiltzazu Pako, zera portada, bueno, hemen dago. Hau zen, lehenengo argitalpena, hau izan zen, duela 55 urte. Hori da, 55 urte. Pakoke liburu hau argitaratu idatzi eta argitaratu zuenean, 85ean, hogeita bat urteko kasetari ikaslea zen, kasetaritza ikasten zuen ikaslea. Eta liburu honetan, nik esango nuke bere freskotasunean eta bere etorri naturalean nola bota zuen, asmatu zuela, egia esan aurrekaririk ere ez zegoen eta izan da nolabait esatearren, izan zen lehenengo kantagintzaren, ez doka Amairuk eta guzti horrek izan zuen arrakastaren eta izan zuen eraginaren lehenengo biltzailea. Esan dezagun alde horretatik liburu erreferente bat izan dela gaur egun ere, oraindikan denok hortaz, ez doka Amairu eta garai hartaz zerbait jakin nahi dugunean, liburu honetara jo beharrean izaten gea. Baita ere aipatu nahiko nuke, ez dago hemen, ezin izan dulako egon, baina Jon Eskizabelen hitzaurrea, oso hitzaurre jakingarria, bera aditua da, musikagintza, euskal musikagintza, eta gaina oso musiko desberdin eta ezautzen dituna, asko idatzi du gauza hauetaz, eta berai eskatu zitzaion hitzaurrea eta bera oso kontent eta gustora egin zuen hitzaurrea, eta egia esan merezi duen hitzaurrea da. Nolabait ere, Pakok 85etik, 85ean argitaratu zen, handik ona nolabait ere euskal musikagintzak izan duen garapena eta ibilbideaz mintzatzen zaigulako. Bueno, ni isilduko naiz, geho, izango dugu aukera beste zerbaitaz hitz egiteko. Eta Pako, zeurea, hitza. Eskerrik asko Iñaki eta ongi etorri berriro denoi. Egia da, ni libura oso gazterik idatzi nuela, 21 urte neuzkan, eta Erein argitaletxaren enkargu bat izan zen garai hartan. Esan behar da, ideia, liburuaren egitura gero kontatuko dut, ideia Bernardo Atxagak aurkeztu zuela Erein argitaletxean. Nik ez nuen libururik argitaratu artean, baina kazetaritza ikasten ari nintzen, eta elkarrizketak eta egiten dituen egunkari batzuetan. Eta Atxaga ezagutua nuen, hori zela medio, eta hark Ereinen nolabait aurkeztu edo defendatu zuen ere izena, kazetari gazte bezala, egokia izango nintzakeela ez. Halako liburu bat idazteko, eta horrela izan zen enkargu bat, eta nik pozarren eta zoratzen onartu nuen enkargu hori bi arrazoirengatik. Euskal kantagintza nik asko entzuten nuelako garai hartan, gaztean nintzen, 14 urtekin entzuten hasi, eta 21 urte arte, nik liburuan agertzen diren kantero horiek guztiak entzuna nituen, horien diskoak eta bar, eta maiten nituen eta estimatzen nituen izugarri, baloratzen nituen. Orduan niretzat alde batetik izan zen, jende horrekin egoteko aukera, sekulako opari bat, aukera paregabea, neure bizitza aberasteko, ezta? Eta bestetik lanerako gogoa neukan, gogo izugarria, gaztetan egitzen da bezala, ilusioa, eta liburu bat egitu aukera mundu honi buruz, nik zoratzen onartu nuen enkargu hori. Eta horrela nintzen, eta liburuaren egituran planteatu genituen hiru elementu. Batetik, elkarrizketak egongo zirela, garaian, puri-purian eta esanguratsuna ziren kantari eta taldeekin elkarrizketak
zuzenean. Gero, hemeroteka lana, egunkarietan eta etorri ziren kantari buruzko elkarrizketa, komentaria, diskokritikak eta bar, erabiliko ziren. Eta hori guztia nola aurkeztu? Erabaki genuen fikzioaren bidez aurkeztea, istorio xume bat asmatu, eta liburuan dagoen historioa da, bi persona, bi alterrego, esan dezagun, nire alterregoa da narratzailea. Eta gero, nik nola karneta euki bai, baina nola kotxeik ez neukan 21 urtekin, ni eraman ninduen personaren alterregoa, bi personaje agertzen dira liburuan. Eta kapitulo gehienak nire alterregoak idazten ditu, baina besteak ere idazten du kapitulo bat. Hori noski nik asmatutako fikzio izan zen, edo autofikzio, ez da gero modan jarri zen gauza hori. Eta beste alterregoa ipatu nahi du nortzen, Asintxi Ondartzabal izan zen, Tolosarra, garai hartan Ereineko presidentea zen bera, eta nolabait harreman publikoak eta idazleekin eta berak egiten zituen, eta orduan gure asmoa zen, kantarieak elkarrizketatu, bakoitza bizi zen tokian. Orduan, Niko Etxat Altzurukun bizi baldin bazen, gu joango ginen Altzurukura. Edo Labegerin semea, ez daki non bizi bazen, ja ez nahiz agoratzen, seguru non bizi ziren, urte asko ere. Ara joaten ginen, orduan, nolabait, kantarien ganako viaje hori, Asentxio eta biok egin genuen, Asentxio izan nuen, txoferra, nolabait izateko. Eta horren gainean antolatu nuen, material neukan dokumentazio guzti horri forma emateko egitura literarioa. Hori izan zen. Berehala idazten hasi, eta berehala hartu nintzen, arazo bat banekoala, eta zen erreferentzia falta. Inorketzuen olako liburu bat idatzi, euskal kantagintza garai hartan oso indartsu zegoen, sozialki eragin handia zuen, jendearengan, politikarengan, frankismoaren azken urteetan, gero trantsizioa deitu izan den aro horretan, euskal nortasuna, identitatea, maila askotan eragin eta presentzia izugarria zeukan euskal kantagintzak garai hartan, gaur egunean daukana, baino 1000 aldiz gehiago, eta oso gai garrantzitsua zen eta apetitoso alde hortatik, baina inork ez zuen ezer idatzia horri buruz, ez liburu formatu batean behintzat. Orduan, referente falta horrekin nik zer egin nuen, sortu referente bat, edo kontatzeko modu bat, eta nire oinarria izan zen, kontatzeko modu hortan, oinarria izan nuen, nik orduan kazetaritza ikasten nuen, Leioan, nane Carmelo Landa eta beste irakasle majo batzu izan dituen, eta haiek erakutsi ziguten Rolling Stone, Ipar Ameriketan atean zen aldizkari bat zen, kazetaritza berritu zuena, eta hango erreportei batzuekin liburu bat atea zuen anagramak garai hartan. Los mejores reportajes de Rolling Stone, edorako zerbait. Guri komendatu ziguten eta nik liburura irakurri nuen, eta han aurkitu nuen, esan nuen tapa, hau da bidea, nik liburu hau kontatzeko erabili behar dudan teknika narratiboa edo teknika periodistikoa. Eta nolabait, Ipar Ameriketako kazetaritza berriaren parametro haietan idatzi nuen, edo saiatu nintzen idazten, ura imitatzen, euskal kantagintza berriaren liburu hau. Rolling Stone hartan idatzi zuten beste Tom Wolfe, Truman Capote, Guy Talese eta beste askok. Eta zertzen teknika horren oinarria? Oso simplea. Kazetariak joaten ziren personajea bizi izan lekura, personajeak onartuz gero, berarekin goiz bat, edo egun bat, edo gau bat, lo que sea, pasatzen zuten, eta personaiaren iritziez aparte, jasotzen zuten personaiak nola bizi zen, non bizi zen, bere bulegoa nolakoa zen, ze galtza zeramatzan jantzita, zema zigarro erre zituen egun hortan, zema whisky hartu zituen, olako bere bizitza personaleko informazioa edo zertzeladak jasotzen zituzten.
Eta horrela, lortzen zuten personaiaren ikuspegi orokorragoa edo ikuspegi globalago bat ematea. Ez bakarrik bere ahotik ateatzen zena, baizik eta mila detaile, oinez ibiltzeko zeuka modua, kafea hartzeko zeuka modua, ronda ordaintzen zuen edo ez. Eta, niri asko gustatu zitzaidan, nolait personajearen humanizazio bat zekarren horrek, eta normalean garrantzirik ematen ez zitzaion detaile horiei garrantzia ematea, nortasuna zehazteko orduan. Eta hori egiten saiatu nintzeni, liburu martxan jarri nuenean kantariekin egon, hemen, eta iritziaz aparte, nik galdetzen nien, beste gauza asko, igual kanta zehaz bat non konposatu zuten, nola iritsi zitzaien kanta horren inspirazioa, eta horren, anekdotario handi badago liburu hontan, ezta? Eta baita ere esan behar da, elkarrizketak nik luze egiten dituen, 2, 3, 4, 5, 6 orduko elkarrizketak igual izaten ziren, baina bloke hori gero liburuan sartzeko orduan, erabat fragmentatu egin nuen. Orduan ez dator kantari bat, eta hari buruzko 10 orri luze. Eta kantari bat, eta horri bate hobi. Eta gai horrekin lotuta, beste kantari batek esan zuena, beste horri bate hobi. Edo komentari bat soilik. Dena fragmentatu nituen elkarrizketa horiek, eta horrek benetan lana eman zidan, ze pixka bat erotzeko ere bazen, gai bati buruz ikuspegi diferentea zeuzkalako, baina, nire dut zitzaidan idazkera kaleidoskopiko hori, egokia izan zitekela, eta batez ere irakurlea ez aspertzeko orduan. Nik beti izan diote respetu handia irakurleari, ez dakit beti asmatu dudan, edo ez, ziurazki ez. Baina saiatu naiz irakurlea nire testuekin ez aspertzen, lehenengo. Gero, hortik aurrera, zerbait interesgarria edo aberasgarria aurkitzen badu, orduan bingo esan dezakegu. Eta, hori izan zen liburu hau egiteko bidea. Referente falta ora, nik osatu nuen, nolabait teknika horiekin. Eta referente falta horrek ere behartu ninduen arriskuak hartzera edo arriskatzera. Zuk historio bat kontatzen duzunean, historiari errelato koherente bat eman behar diozu. Gauzak zergatik gertatu ziren. Kausa zein izan zen. Edo mugimendu sortu zenean zergatik. Kausa, efekto, soziologikoak, politikoak, ekonomikoak, identitateari dagozkionak, musikalak. Hori guztia nolabait koherentzia batekin relato bat bihurtu behar duzu, eta nik hori egin behar izan nuen, arriskatu behar izan nuen, batetik aukeratu nituen kantariak aukeratzeko orduan, izan zitezken gehiago, edo gutxiago, edo beste batzuek, geroztik entzun ditut kritikak, alako ez dago, edo ni ez nengoen, eta bar, ezinbestekoa da, arriskatu behar nuen eta arriskatu nintzen. Eta bestetik, historia bat egiten duzunean nolabait, definitu egin behar duzu, historia horretan gertatu diren gauzak, aroak. Izen bat, nomenklatura bat, deitura bat jarri behar diozu historia horri. Eta horre ere arriskatu nintzen, gogoratzen naiz, Franco ondoren egon zen, bolara kantari asko sortu zena, mitin politikoen inguruan eta bar, da gero gehienak desagertu egin ziren, izan zen alako eklosio bat, eta urte bat 2, 3, eta kantari horiek gehienak desagertu egin ziren, aro horri txampinoien aroa deitu nion adibidez, deitu nizaioken beste modu batean. Txampinoia nola den azkar etortzen den perretxikoa, eta gero azkar desagertzen da, hola definitu nuen, eta gero ikusi dut hainbat ikerketa liburu, artikuloetan, eta erabili izan dela hori txampinoien aroa, ezta? Edo 3 L-ak definitu nituenean, ez dok 13-eko 3 kantari nagusiak, ez? Abizenak L-ekin hasten zirilako 3-renak. Eta bakizu zintzu diren, Laboa, Lete, Lertxundi, 3 L-ak. Hori ere ikusi dut geroztik erabilia, han eta me, 3 L-ak. Ez dakit, nik egin nuen hori, momentuan ahal nuen ondona, arriskatuz, eta horrela. Eta bukatzeko, gero Iñakike, gauzak komentatu nahiko ditu, eta bar, nik erabili nuen parametroa
liburu honetan zein agertu, zein ez agertu, bueno, batzuk protagonista musikal, kultural batzuk, bueno, jakinak izaten dira, ez? Eztabaidarik ez da egoten batzun inguruan, beste batzun inguruan bai gehiago, bueno. Nik hartu nuen, kantariak izan behar zuela, sortzaile izan behar zuen, bere kantuen sortzailea, eta euskaraz kantatu behar zuen. Nolabait 3 parametro horiek hartu nituen. Orduan sortzailea etzen beste hainbat kantari eta beste bertsioak egiten zituztenak eta edo berrena taldeak, eta bueno, ez nituen sartu, hori zen nolabait. Irizpidea, kantaria izatea, sortzailea izatea, eta euskaraz egitea. Eta gero, esan behar da, aipatu dut momentuatan hemeroteka erabili nuela. Hemerotekan, esan behar da, gaur ez da horrela, baina garai hartan, sekulako presentzia zeukan euskal kantagintzak prentsan eta irratietan. Prentsan asko agertzen zen, 1977an 2 egunkari berri sortu ziren egin eta deia, eta horiek ja laster hasi ziren musikari buruzko gehigarri bat ekartzen, astero, beste medio batzuke hasi ziren gehigarriak ekartzen. Irratietan euskal musika asko jartzen zen, kasu asko egiten zitzaion, asko promozionatzen zen, herri irratian eta gero garaitsu hartan sortu zen eskola irratia baita ere. Eta orduan, prentsan material asko zegoen, nik material hori pixka bat bildua nuen, ibili nintzen, hemenka, baina kantariek eurek ere eman zidaten bakoitzak, gordeta zeuzkan bere prentsako errekorteak eta barko gogoan dut adibidez, Xabier Letek pasasi dela, ez Kamairu buruzko sekulako prentsa dosier, alako karpeta handi bat edo biziren, garai hartan, nik zautu nuen garai hartan, bilduta zeuzkan danak, prentsako elkarrizketa, kritika, gaipamena, iritzi artikuluak, argazkiak horri buruz, sekulako materiala pasazian eta kantari bakoitzak zeukana, pasazian nik hori erabilin ezan. Aipatu behar baita ere, muskari aldizkaria sortu zela, Bilbon, musikari buruzkoa, Roge Blasko eta bar hor zeuden, eta, bueno, guztiz aipagarra iruditzen zaitu. Eta bukatzeko igual, aipatu nahi nuen, emakumeen ikuspegi feminista azken urte hauetan hemen indartu eta gunean jarri da, gauza guztiak aztertzeko orduan. Eta, claro, orain liburu hauek errepasatuta eta hau eta beste asko, ohartzen zara protagonistak ia gehienak gizonezkoa direla. Batetik, garaiko mundua ala zen gizonezkoena eta musika, batez ere musika izan da oso gizonen mundua. Taldeak, gehienak, 10-9 gizonezkoek osatzen zituzten, emakume gutxi agertzen zen panorama hortan. Garai hartan bazeuden 4 bat emakume edo musikan ibili zirenak eta ibilbide oso garrantzitsua izan zutenak, bata Amaia Zubiria da, ezta, kantari zoragarria. Lourdes Iriondo ez Kamairuken garaian, naiz eta ez Kamairu bukatu eta laster behar ja utzi zuen musikaren mundua. Odile Cruzeta ere egon zen Izukaitz taldean, kantari edo Maite Idirin, ez da nola ahaztu Maite Idirin. Eta beste gehiagori izango dira, baino hartzen lehen izena eta bai. Eta aitortu behar dut ez nila eman emakume hauei, Lupe eta bai bazire beste batzuk. Eta aitortu behar dut ez nila eman behar edo merezi zuten garrantzia liburuntan, eta nola baita esan dezake liluratu nindutela kantari gizonezko puntako hauek hemen agertzen direnak. Ez Kamairun halako zentralidade bat, ez bakarri Xabier Lete bere bikotekide, baizik hasieratik egontzalako eta nolabait ere, emakume presentzia Lourdesekor kontzertu asko eman zituenak, akoratzen ez, pasartea batean esaten dut. Aurten Lourdes Iriondok 162
jaialdi edo kontzertu eman ditu. Urte batean, horre esan nahi du, urte erdia kasik kantari pasatzula. Gero kantaldi horien baldintzak, auskalo, igual izaten zen leku txiki o kaskar batean, baina izugarri ibili zera bai. Eta, bueno, hori ere pixka aitortu nahi dut hori, ez niela eman liburuan, beharraina presentzia, baina olako liburu bat egiten duzunean, beste zer ez dagoela aurretik, erabakiak hartu beharra egoten da. Baita ere, nik liburu hau idatzi nuenean, banuen esperantza, liburu hau izango zela euskal kantagintzaren historia bat. Eta gero etorriko zela beste bat, eta beste bat, eta norbaitek handik 10 urtera egingo zuela euskal kantagintzaren beste historia bat, hau baino sakonagoa, hau baino osatuagoa, gauza batzu bere lekuan jarriko zituena. Alegia, espero nuen nolabait ondorengo lan horiek estaliko zituztela liburu honetan egon litezkeen hutsuneak. Eta hori ez da gertatu. Egon dira liburu batzu, baina oso liburu sektoriala esango nuke. Liburu globala da, jasotzen du 25 urteko epe bat. Ondoren etorri ziren liburuak izan dira edo talde bati buruz, edo kantari bati buruz, edo 5-6 urte irantzuen mugimendu bati buruz, rock erradikala dituzen horri buruz adibidez, izan dira nolabait liburu sektorialak edo partzialak. Historia global bat ez da ondoren egin, eta hor pixka zapustua. Liburuaren alde, ez? Hitz egiten du, ez? Esaten dula liburuaren alde zerbait, alegia halako ito txiki bat izan zala, ez? Ito txiki bat iraundu duena asko, ez da? Esan horregatik mundu guztia hendikan honea bueltatzen da, ez? Hori hola da. Eta gure kulturan gabezia bat ere. Bai, eta bueno, askotan, ez? Baina, bueno, badira halako liburu batzu, pues, ez nork esango, ez da, 85ean, ez? Idatzi ondoren, argitaratu ondoren, pues, zuk esan dezuna, ez da, reposizio edo, ez, buelta gehiago euki ez izana, bueno, nolabait ere, pues, bueno, zerbait berria eta ondo esana, ondo ekarria izan zuen liburu izan zalako, ez da. Eta alde horretatik, esan nahi dut baita ere, pues, ze suertea izan zenun, ez da, esan edo suertea eta zeure jakimina eta alegia, ez zala lamoduzko mugimendu hura, periodismo berriarena, Tom Wolfe eta horiek referente izaten jarraitzen dute, gerora ere izan zuten. Eta baita anagramak, garai hartan ez da anagrama, kuadernos de anagrama eta baziren, liburu txikiaiek eta bar oso ikuspegi esker, garai hartako zeatik, sensibilidade eskertiarretik, oso gauza interesgarriak ekarri zituzten kanpotik, ez da, kanpotik. Hau, oendik kanpo esan nola baiteko, frankismopeko, frankismo ondorengo alako zea bat, ez da, pobrezia edo kultura eta oso mundu provinzianoa zan, konparatuta. Eta kostumbrismoa asko ere, kostumbrismoa. Eta beti ere asko zaintzen zen, zer dagoen ondo ikusia, zer konbenien izatea, zer ez, oso markatua zegoen, eta barra. Bueno, nik zuertan egoan gaztean itzela, eta ez nion zorrik inorri. Bai, kaixo, egunon. Ez pixka bat lehen Pako aipatzen zenunaren hildotik, ez dela gehiago egin, galdera bat egiten digute, kazetariek, konkretuki, Garatik Oianek galdetzen du, kaixo egunon Pako, gaur egun, enkargu bera jasoko bazenu, zein gertuko garai aukeratuko zenuke eta zergaitik? Galdetzen du. Eta zen izen jarriko zenioke lehen txanpiñoi garaia izan zen? Osa, oain, hori. Bai, gaur egun enkargu bera jasoko bazenu, zein gertuko garai aukeratuko zenuke eta zergaitik? Eta ze izen jarriko zenioke? Garai zehaz bat ez dakit aukeratuko nuke. 35 urte igaro dira liburu argitaratu nuenetik. Hombre, ni uste dut egitekotan beste 25 urteko panorama bat egiten saiatuko nintzela. Baina orain, ziur aski ez dakiten nintzateke gara usartuko. Diferentzia badago eta da diferentzia biografiko bat. Orduan gaztean nintzen, eta gaztetan musika asko entzuten duzu, miresten dituzu kantariak, zure bizitzaren gunean dago musika, eta zure bihotzak taupada egiten du musika batzuekin, eta hori guztianik bizi nuen, eta niretzat hemen dauden guztiak idoloak ziren, kantari guztiak. Eta gero,
Ja, urteak betetzen zoazen bezala, pixka bat musikak nire kasuan behintzat bere garrantzia galdu egiten du, intensidadea galdu egiten du, eta ja nik ez dut hainbeste jarraitu euskal kantagintza ondoren azken urteetan batipat, hola oso gainetik, eta oain eta nire miresmena ere beste figura, beste persona, beste leku batzuetara barreiatu da, eta ez dakit, oain ez naiz bihotzetik ez naiz hain hurbil sentitzen orain euskal kantagintzatik. Eta holako lan bat abiatzeko behar duzu benetan euki implikazio personal handi bat zure barrenetik eta behartzaizu bestela enkargu bat bezala modu hotz edo dokumentalista edo diplomatiko batean idaztea eta hola niri irtetzen barrutik, zait irten inoiz. Gero jarraitzen baita ere esanez, jarraitzen esanez, atzera begira eta liburuaren gaiari dagokionez, zer uste duzu galdu dugula eta irabazi dugula? Zertan da euskal kantagintza, musikagintza berdin eta ezberdin? Nik lehen pixka da aipatu dut, euskal kantagintza nik garai hartan, euskal identitate bat osatzera zetorren arte bat bezala ikusten nuen. Ez da ahaztu behar frankismoren garaian zentsura zegoela, sekulako debekuak zeudela, Euskal Herriaren ideia behaia difuminatua zegoela. Orduan kantari hauek, irudia eman zioten Euskal Herriaren mapari berari ere. Eta ezagutu genuen Euskal Herrian bazela Baztan eta bazela Zuberoa eta Bizkaia maite eta oso kantu batzuk oso geografikoak dira Euskal Herrian jartzen dute hola. Eta gero nortasuna, euskalduna zertzen, Michel Labegeri kantatzen zuen ura ez, gu gira Euskal Herriko gaztedi berria eta Euskadi bakarra da gure berria, eta gauza horiek entzutea bakarrik, jendearentzat, zen haien ideologia sustraitzea eta ikustea garbi, kontxo, gu Euskal Herria gara, Euskal Herria da gure berria, ez Espainia, ez Frantzia. Funtzio hori izan zuen, garai hartan kantagintzak. Eta gero, gai asko, garaian pilpilan zuten gai asko, gai sozialak, sentimentalak, politikoa kantatan agertu egiten ziren, ez da beti kantagintzak edo oso gizartari, herri bati oso txiki egon den kantagintza batek beti agertu izan ditu herri horretako kezkak, ez da? Agertu egiten ziren. Jendeak buruz zekizkien, hemen agertzen diren kanta asko, jendeak buruz zekizkien, ikasi egiten zituzten, fotokopiatu egiten ziren kanta horiek, eta hori dena nik uste dut, azken urteetan galdu egin dela, jendeak buruz oraina kantak asko ez dakizki kantu berria bintza, zaharrak oraindik ere kantatzen dira, hor ikusten da kantu jira eta izaten denean, hor kantatzen diren kanta, ia gehienak, liburu hontako kanta dira, ez dire izan azken 5-10 urtetan sortutako kantak. Ordu nik esan nuke, kantagintzak galdu duela gizartean presentzia, dudarik gabe, baina baita ere, euskal nortasun edo identitatean eragina izateko ahalmena ere. Eta, Oianek galdetzen du ere, gaurko Paco Aristik errekonozitu du 21 urteko kazetaritza ikasleura? Noski, asko gustatzen zei gaina. Ordu nola idazten zuen, Paco Aristik, liburuari eman dio biztazo bat, eta 35 urte asko dira. Nitzen gogoratzen, liburuko pasarte askorekin, grazia egin momentu batean esaten dut, Labegeriren hilobian gaude, ustaritz da izeguru nunden, iparraldean, eta momentu batean esaten dut, izan ere Frantzian jendea goiz erretiratzen da etxera. Orduan, garai hartan, nik nire buruan Frantzia nuen, esaten ziguten Espainia zela eta Frantzia zela, orduan, nire subkontzientean jasotan neukan gure herriaren sailkapen hori, Espainia eta Frantzia.
eta Frantzian, iparraldean, zuzendu nezakeen, da jarri nezakeen, izan iparraldean oso frantzestuak daude eta goiz erretiratzen dira, baina ez zuzentzea erabaki nuen. Nik 21 urtekin Frantzian nengoela sentitzen baldin manuen, Irungo muga pasata, hola jasota dago liburan. Holako bitxikeriak asko aurkitzen dituzu, eta gero anekdota pila badago. Kantariek kontatzen dituztenak, Txomin Artolak goizeko euri artean, pentsa, Saharan egin zuen, soldadu zegoen, Saharan euri tanto bat egiten ez du lekuan, urte osoan, han konposatu zuen goizeko euri artean kanta, zein leku hobia, ez? Falta zuena. Orduan, goizeko euri artean zer da, maitasun kanta bat, kanta existentzial bat, edo euria ikusi nahi zuen persona baten otoitza. Bueno, zan nahi dut anekdotario pila bat, eta niri gustatu zait dagoen estilo fragmentatua, biritu zait oso estilo dinamikoa, urduria, impresio hona egin dit, ez dut egolatra bat. Oraingoan, Oianek editoriarinak zuri galdetzen dizu, zertan datza berrargitalpena? Datzan? Berrargitalpena. Urteak zera matzan agortuta liburu. Bai, hori da, ez? Aspaldian ja liburu hau agortuta zegoen eta jendeak eskatu egiten zuen. Baditugu gure gure ondarean halako liburu gehiago ere, nolabait ere gure klasiko txiki edo klasikotzat hartuko genituzken liburuak kasu honetan Pakoren hau horrela da, baina badaude beste liburu batzuk ere generoka poesian da bat, eta igual ezin ditugunak birargitaratu, baina jendeak eskatu egiten ditunak, eta ni orduan behartuta nago nolabait ere egilearengana jotzera, eta esatea, izu eskaera badago, jendeak eskatzeu eta nahiko genduke argitaratu, ez? Hori da funtsean, baina aprobetxatu nahi dut zerbait eranzteko? Ez, soilik beste galdera basartuta, baina hain zuzen Itziar Ugartek hoxe galdetzezunez, Eskizabelen itzaurreaz gain, ze beste aldaketa egondan berrargitalpenean eta edizio lanean. Egoen txea izinean pixka bat hori. Bai, hori da. Bueno, eta honekin batera erantzi nahiko nuke, pixka bat, liburu honetan nik nola ikusten dudan, nola irakurri dudan, azkeneko aldiz irakurri dudanean Euskal Kantagintza berri hau, egilearen nortasuna, alde batetik hemen biltzen dira, kazetaria eta idazlea, eta horregatik txanpiñoiena eta, azkenean da, idazlearen aportazioa metafora batzuk ekarri ditulako, alegia, eta kazetaria da, ez da ikertzaile bat, bada ikertzailea kazetaria da neurrian, baina esate baterako ez du auki nolabait ere asmo exhaustibo bat dena sartzeko eta dana biltzeko, eta hori berez beste proiektu bat eta beste lan bat izango zalako, eta seguru etzala inundikan ere hain atsegina izango, ezta. Alde horretatik beak, idazleak ekarri duena liburu honeta izan da beak oso Pakok ederki kontatu den bezala, ezta. Ari narratibo bat, asmatu du, eta hor junda hilkatzen, ezta, bidaia eta elkarrizketak eta anedotak eta abar, ezta. Eta oso interesgarria da, porque horrek ari narratibo horrek ere bere bizitza du, ezta. Hori batetik, eta karo, eta freskotasun handiko idazle bat agertzen da ja liburu honetan 85ean. Zuzenean, bete-betean lotzen dana Kaporekin, ezta. Azken finean, Kapok izan zuen irrupzio bat, azkenean Kapo izan zen derrepente estanda bat, Kapo, beharen askauta dago, zenba leguta gomendikan Kapo, Kapos hitz egiteko, deitzen diotelako. Baina, liburu honez ekarri zuen, liburu honez daka freskotasun izugarri bat, eta freskotasun narratibo bat, eta ontsen beak bere burua, 21 urteko, zen, izan zen idazle hura gogora ekartzen digunean, nola baiteko gaztetasun hori, freskotasun hori, ausardia hori dago. Bai hemen, Euskal Kantagintza berrian, idazleak ekartzen duen ari narratibota, gaueko juergarako, eta esatu hemen iparraldeo Frantzian lota jundia eta guko indikan zazpietatik aurre hemen segiten dugu, eta baita ere Kapon dagoena, Aipatu nahi nuen, liburu urte askotan agortu egon dela, baina
ikerketa eta jendeak nahi zuen edo behar zuen, unibertsitate mailan eta konsulta liburu zela. Gogoan dut adibidez, azken eskaera Gotzon Barandiaranek egin zuen Hitzen airea, euskal musikari buruzko beste liburu bat, beste tankera batekoa eta bat, eta bera erotuta honen bila ibili zen, ez zuen aurkitzen inon. Eta azkenean, nik egun batean hitz egin behakin eta niban eukala, netzantzian lortu zuela, Koldo Izagirre bazeukalako ale bat eta ark pasaziola, jendea hola ibiltzen zen, zerbait egin nahi zuenak euskal kantaitzea ibiltzen zen, liburu hau zeinek ote zeukan, ale zahar bat eta bar. Eta, hortik horita beste adibide askotatik etorri zen berrargitaratu beharra. Da, garai hartako lekukotza bat, nire lanaren lekukotza bat, baina gero konsulta liburu ere bihurtu da, baina baita ere edozeinek biografia bat egin nahi baldin badu, Imanoli buruzko biografia bat nahi baduzu egin, hemen bere bizitzako datu asko hemen daude eta alde hortatik erabili izan da. Hau baita ere, kantarien fitxak eta egin izan dira, nik handamen da ikusi ditut, edo entziklopedian, hau Amendin entziklopedian dauden kantarien fitxa asko eta bar hemendigateatako datuekin egina daude eta nolabait liburu honek elikatu ditu gero kantagintzari buruzko beste publikazio asko. Baina hori da, baina ze importante azkenean, baina zure liburu hau da hori baino gehiago, ezta? Hor dagon nola baiteko esan dugun lehen lotura horrengatik, ezta? Eta baita ere gauzatxo bat erantzien nahi nuen, ezta? Ez dakite ointorri zait burura zure jardunaren aritik, ezta? Karo, kantari hauek, garai hartako, ez doka Amairuko eta kantari hauek zian denon kantariak. Nola baita ere Euskaldunon erreferentzia zian. Gerora zetorri da. Gerora etorri dana da nola baitere, gusto, sensibilidade, diversifikazio askoz ere handiagoa. Eta bakoitza, ni naiz rock zearen o punkiaren aldekoa, ni naiz intimistagoa eta bestea. Eta nola baitere zabaldu indira, ez da, zabaldu indira aukerak. Orduan ez zegoen, hauzan zegoena, ez da. Bai, nolabait funtzio kolektiboa zegoetelako. Eta orain musika dauka funtzio individuala. Zuk zure etxean entzuten duzu, eta listo. Eta gero, afari batean etzea hasteen kantatzen zure etxean entzundako kanta. Baina lehen lehen afaritan kanta hauek kantatzen. Hori da. Edo konektatzen duzu, zure musika konpartitzen duten horiekin edo haien konzertora guten zea, baina ez beste batzuren gana. Baina orduan nola baitere hauek zian, ez da, zuk aipatu dituzun 3-4 horiek, hola begirik. Euskal kantagintzaren bizitzako 25 lehen 25 urte hauetan sortu zela himno asko, hit asko. Zenbagera, Loretxoa, Xabier Leteren kantak Zazpizenideko familia batian, Pasaiako herritik, Aizea taldea, Errobirenak, Pertolik bat zuen itxasbazterrian etxe bat, gero putea etxe birtuztena. Sortu ziren hit asko, lautelatu, etengabe 100 hit edo himno atea litezke mendik. Oskorriren kantak, furra, zenbat ez. Bai, barkatu, lehen berriatik Itziar Ugartek berrargitalpenaren inguruan, eta ez dakit agian gaizki egin denik galdera, edo ez omen da oso argi geratu erantzuna. Berak galdetzen du, Eskizabelen hitzaurreaz gain, ze beste aldaketa eginda berrargitalpenaren edizio lanean, baldin eta egin bada. Izan da eguneratu, esan edetena da eransketarik ez da egon. Eskizabelen hitzaurreaz aparte, Pakok ez du nola baitere zati berriak edo ikerketa edo ikuspegi berririk ekarri, ez da, liburura. Egina izan dana da eguneratu, bai euskararen aldetik eta hori, ez da. Baina besterik ez. Hala ere, esan behar dut gauza bat, ez? Komentatzen genuen, noin gutxi dela, ez da. Hemen agertzen diren bere ikerketaren aritik, ez da. Oindikan zalantza, oindikan duda, oindikan galdera ditugun zenbait kontu, hemen apuntatzen dira eta arutzago ezkea jun. Esate batera, ez doka Amairu eta, azkenian desagertu zian, da zergatik desagertu zian, zer rollo txarra egontzano, edo politikoki edo, ze kontu egon ziren. Liburu honetan, aitzera ematen dana baino, arutzago ez dakigu.
Itziarrek eskerrik asko ematen du, zuri Itziar. Eta bestalde, Oiane, Garatikan ere beste galdera bat egiten du. Eman dezake zerrendatxo bat elkarrizketatu zituen musikari ez? Lehen batzuk aipatu dituzu, baina, agian... Bai, 15 edo 16 izan ziren, hor ere aukera egin behar izan nuen, eta arriskatu izan nuen. Bai, zeintzuk ziren, bai, Laboa, Mikel Laboa, Lete, Lertxundi, Txomin Artola, Urko, guk euskara zuk zergatik ez, hori beste inoa zen. Urko, Txomin Artola, Imanol, Oskorri, Ruper Ordorika, Juan Carlos Pérez, Ertzainak, Labegeriren semia, Labegeri da zegoen ordurako, Niko Etxart, Ange Dualde, eta bakarren bat ahaztu zait, baina, bai, hori, Oskorri, Ruper, Ertzainak, Berrina, Ertzainak, esan behar da, rock radikala orduan ari zen sortzen, hau 85ean argitaratu zen, baina nik 84ean idatzi nuen, eta rock radikala gero ostigala ezagutu zen, hori 83ean hasi zen sortzen disko kolektibo bat, rip, kortatu, eta atea zuten da. Orduan oso berria zen artean, aste hartzeuen mugimentua, eta nik ezin izan nuen hori liburura ekarri, artean ez zuelako, ez taldegin horrek. Ertzainak taldea, bai, Ertzainak taldea nahiko finkatua zegoen ordurako bai. Eta taldeak, Izukaitz taldeari buruz Vicente Martinezekin hitz egin nuen, Aizea taldeari buruz Txomin Artolarekin. Zea gauza interesanteak esaten dituen Vicente Martinez, eta betiko musikaria. Horiek ziren, gutxi gora bera, koratzen naiz, iparraldekoak ziren Ange Dualde, Niko Etxart eta Labegeriren semea. Horien bidez kontatzen dituen beste jende askoren historiak, Manes Pagola adibidez, Pello eta Pantxoa ere bai, Pello eta Pantxoa bat daude, nahi da koratzen denak, 15 bat dira. Esaten zen Pantxoa eta Pello, ez da? Bai, Pantxoa eta Pello. Manes Pagola izan zen letra asko egin zituena, iparraldeko kantarintzat, eta gogoan duen Mikel Laboak nola kontatzen duen, estudiatzea zijoala Barcelonara trenean, eta trenean berak gitarra hartuta eta balpa Yupankiren gauza bat ari zen kantatzen, eta gizon bat etorri zitzaiola gabardina batekin, eta handik atea zuela disko txiki bat, ikurrina batekin, orduan derekatua zeuen gauza, Ego Euskal Herrian, eta disko hori zen Michel Labegeriren disko bat. Eta eman ziola Mikel izan ez, Tori, hemen daukazu euskaraz kantatu behar duzu, euskaraz kantatu behar duzu, hemen dituzu, euskarazko kantu berriak, eta pasazion disko hori Mikeli eta Mikelek eskutatu zuen, eta Bartzelonara iritsi zenean bere pisuan disko hori entzuten hasi zen, eta horrek aldatu zuen Mikelen joera musikala, hasi zen ja euskaraz aurretik izango zuen asmoa hasteko, baina referente batzu behar dira, hortaz hitz egin dugu, eta Mikelek ja referente bat aurkitu zuen euskaraz kantatzeko, Labegeriren disko hura. Ez ezagun batek eman ziona, geroztik ez du jakin nortzen gizon hura, baina gizon ez ezagun hark eragina izan zuen Mikel Laboaren ibilbide musikalean. Bai, justu amaieran Itziarre galdetu du Pakoren inguruan, Kaporen inguruan zerbait esango dezuen, orduan, hoixen, berriz zabaldu dugu, eta ikusten dezue, azkeneko edizioa dela poltsikokoa, azkenean aspaldiko novela asko irakurri dana, eskoletatik asko eskatu dutena, nola baiteko gure literatura sail, narratibako sail guztietan ibili dana, eta azkenean ekarri dugu poltsikora, hemen poltsikoko honetan biltzen ditugulako, nola baitere gure narratiba gintzan klasikoak ez diren liburuak, ez da Miranden Aurbesoetakoa, Pako Aristiren Kapo, Ramos Eizar Vitoriaren egun erazten delako eta alakoak, ez da. Pako ez dakit zerbait. Hauek esan izango dugu, baina hauek biak urte berean argitaratu ziren. Biak dira 1985ean, lehenengo Kapo atera zen udaberrian, eta udazkenean euskal kantagintza berria. Anaikideak dira, liburu hauek, baina justu kontrako bizitza izan dute. Kapo berra argitaratu da etengabe.
askotan, 10, 20, ez da izan berrakitalpen. Etengabe, eskoletan eta sartu zelako, eta ibilbide luzea egin du. Orduan, hau izan da argitaratua, askotan, eta eskoletan eta hitza berria berriz, agortuta egon da, urte askotan, baita ere genero ezberdina da, bata novela da, ez? Baina ez nik ez dut ezen gauza berezirik, Iñakik esan du, lehen garai batean eskoletan eta asko ibili naiz kapo hori buruz hitz egiten, eta pixka bat aspertu edo. Juan Carlos Pérezek esaten zuen, lautelatu kantatzen aspertu. Aspertu gintzela, eta azkenean egiten zuen edo zer bersio, eta egokiztun exito, egin zuen bersio bat egin zuen exito. Baina jendeak gure eskatzen. Gure eskatzen bai. Baina, kantari eskatzen zaile bere kantua, Benitori ere eskatzen diot, Bizkaia baitez, bagera, eta Mikel Marquezi ere zure begiek eskatzen diote. Eta, azken batean, zuk egin duzun obra bada, eta eskatzea bera, estimatu eta eskertu egin behar da, eta zuk defendatu egin behar duzu zure gauza batez, eta, kaporekin, nik suerte izan dut, kaporekin, nolabait, asko saldu zelako, eta kritika honak eta elkarrizketak egin zizkidaten da bar, nahi asko lagundu zidan ere idazle ibilbidean aurrera egiten, presentzialtasun handia eman zidan novela honek, eta ni herri txiki batetik liburu bat aurkeztu Euskal Herrian, eta ikusi nituen kritikak eta politak eta elkarrizketak eta estimazioa ikusi nuen, eta horrek nahi seguridade handia eman zidan, autokonfiantza handia eman zidanek, novela honek izan zuen impactoak, eta gaztetan olakoak beharrezkoa dira idazten jarraituko baldin badezu. Askotan, ala minima, zea txarra baldin bada, oi hartun txarra, kritika txarra, igual utzi egiten diozu idazteari, kritika txarra horrengatik. Zure agerpenak bi liburuekin, nola nahikoa izan, golpe, impacto fuertea. Kuriosoa da, 15 urte pasa dira, eta baitik daude biak karrekin, hain ez urten ondoren. Badirudi ez dagoela galdera gehiagorik, leheno bat zea bat sartu da, esan dezunean, guapo atea altzeaten, Oianek esan du oso guapo, atea zehala eta esateko. Tira, momentuz besterik ez badago, esandakoa, edo zein gauza berdezutela, orko telefonoan edo betiko eringo e-mailean, kontaktuan jarraituko dugu. Eskerrik asko guztioi.